asko etortzagatik. Aurten berriz ere, kale giroan egitasmoarekin gatoz, bigarren urtea izango da ekimen hau martxan jartzen duguna. Iaz oso arrakastatsua izan zen, eta orduan ekimenaren helburua da kultur jarduera kale ateratzea, ez bakarrik bastero eta ohiko kultur jardueraz gain, indartzea udazkenean, udaberrian eta udazkenean. Gero Garbinek azalduko du. Baina, iruditzen zaigu herriak eskaintzen ditula gune oso aproposak horretarako, antzerkia, musika, dantza, eta herritar guztiei eskura eta kulturara gerturatzeko beste modu bat da. Eta hori da, helburu nagusia, herriari bizitza ematea, jendea gozatzea, baina baita ere, jendeari aukera ematea, lehen eskutik gaur egungo kultur eskaintza ere ezagutzera emateko. Orduan Garbinek, igual... Bai, esaten duzuna estik ez, azken finean kale programazio honek nolak ere osatzen du berneko, da, pixkat urteko kultur jardueraren osagarri bezala da ez. Orduan, pixkat kale jarduera hauek urtean bi epokatan antolatu ditugu, bat orain udaberrian eta beste udazkenean. Eta pixkat, esan nahi abilatu nahian ere, alde batetik esan dezago pixkat barruko iztea guaztela, bastero iztea eta kale ateratzea, eta iraileko izango izateke, pixkat barrura sartu baino lehenago, beste adetik amete, handoainen daukagun jai zikloa dela eta pixkat, jai zikloen aurrekoa izango izateke maiatzekoa, gero ja jai guzti bukatzen direnean irailan, eta pixkat, sorabilarekin batea kale antzerkia aukatuko genuke berriro basterora sartzeko, ez? Orduan, oain udaberriko esplikatzeko, ingo genuke maiatzak 19, larumatean, eta hor ingo dugu goizean eta txaldean. Eta aukeratu ditugu bi konpainia, biak Euskal Herrikoa dira. Goizean eta arratsaldean ibiliko da, eskainiko dugu sardina bakalau eta da kale ibiltaria da, antzerki ibiltaria da, pixka pasakaile moduan da. Eta goizean ingo dugu, esterotik hasi, hemengo plazantatik hasi, eta zubi aurre, kale nagusia bukatzen den zubi aurre etxearen pareraino jungo geha. Hemen, hiru emakume, hiru amona arrantzale izango dira pixkat kale girako protagonistak, eta beraien atzetik gaitizke musikarekin eta kantari edo saltoka. Eta arratsaldean beraiek egingo dute beste berdina, baina egingo dute ibilbide bat izango dela zubi aurren, hau da, guardin gelditu diren horretik, zubi horretik, Zumea plazara. Eta hori bukatzen dutenean, esaten da bezala gina bizka dela ibiltaria eta bat, baina Zumea plazan egongo dira Trapuzarrako arratsaldeko 7, Trapuzarra handoainen talde ezaguna da, etortzen diren guztietan arrakasta dute, eta eskainiko duten obra izango da Sefini. Sefini, aktore bikote bada eta konpainia itxin behar dute, dagoen krisia dela eta bizka bere konpainia likidatzeko bizka antzerki bat izango da, eta beti bezala publikoare implikatuko dute bere obran. Hori bizka udaberrikoa. 19an izango da, baina baita esan behar da, gero 25ean aurrengo astean ongo da bizkat indartuta, Katramila antzerki taldeak ere bere kurso bukaera ere noratxerik kalea aterako dulako, orduan udaberrian badauzko bi aste bukaera bizkat kalean antzerkia ikusteko. Eta gero irailean ingo genuke Goiko plazan izango lirateke emanaldiak, eta hor bi aste bukaeraten ingo genuke. Lehenengoan 22an bizkat dantzari eskaini nahi diogu, eta hor daukagu kanpotik datorren konpainia bat, konpainia Mobeo, Bartzelonako konpainia bada. Hauek dantza fisikoa egiten dute asko. Animatzen zaituztet bideo bat ikusteko, eta ikusteko egiten duten lana, handoainen ez gaude dituta askotan kalean olako gauza ikusteko, eta irudizet berrikuntza izan ditekela. Eta hauek izan dituzte sari batzuk, azkeneko lehen gortean Zarregan izan zutela saria. Eta plaza berdinean, nola bat ere, kontraste bezala batzuk bukatzen duten espazio batetan, hortarako plaza oso egokia da handia delako, gero beste puntan izango ditugu hemengoak, ikako sagartu obrarekin, eta daukago musika, dantza eta antzerkia dena batea, ikariko dantzarik, eta bi espetakulora bat desberdinak izango dira, baina dantzarekin erlazioa duten. Hori 22ko aste bukaeran,
Eta 29an errepikatuko dugu dantza, baina desberdina, etorriko dieten Euskal Herritikan Mugimus laborategia, beraiek gaina aukeratu dute frontoia, esaten dute handengo frontoi ireki hori bere obra pixkat Oteizaren dago inspiratua. Ordu, izango da pixkat obra oso garaikidea, laburra da baina garaikidea da, dantza espazioarekin erlazionatuta. Eta gero horrekin nahi dugu kontraste bat egin, beste zatian zirkoarekin, batean pixkat filosofia guztia dagoen filosofia hori, eta beste izango izateke zirkoak eskaintzen duen erritmoa eta azkartasun hori. Eta hori izango izateke pixkat udazken nahiko emanaldia. Esan dizu urki. Urki ez. Oinkari. Oinkari. Sagartu zen oinkari. Oinkari.